Gauze bide, familiko bazkaien izan denak, guraso baina ez daude, utzi zioten eta berriz arrankatzakotan moldatzen dute dira. Aita tama falta diranetik bakua daukat nasia, diskusioak ta aserreak faltan botatzen hasia. Bani gustuko dut bazkaria eta bazkari ostea, antolatuta ekarriko dut ogia eta postrea. Atio namona gizizira sakratua gure data, berriz egiten hasi beharko deu laizter izango gerata. Larun bat gaude zerbeza eta kalimotxoen egarri, baldintzatxo bat ipintzekotan jaien bardien ez jarri. Amonak egiten zuen berrogeintzat borondaterik onez, mendik ta metxek prepauko dute orain amonak omenez. Aldaketa bat egin daiteke igande guardian partez, txikian alde jarriko naiz ni afaria larun batez. Baina amonak egiten zuen zopa okela polboroi dena, nik egitegotan egin nahi nuke ationak egiten zuena. Amestanik ez brazo gitano, ez oketa ez patea, denontzako behintzako da olentzorako atea. Ationak egiten zuna beraz, homenajetzako bedi, berrogintzako kroketak egin bakoitzatzako zen herri. Ta zuk atiola eredu gisa daukazunez Espainian, resakaz hoixe egiten zen dut plateraren gainean. Baina ationak egiten zuen bazkaldu hitzen erantzun, gero siesta eiteko itxuran konversazioak entzun. Agenda bete-betia daukat agian eretzako gaiz, zuen lasai bazkaldu zazuen kaferako joango naiz. Ilusioa pixka bat bageneukala bainaino, ez dakit telepizza iristen otela aurreraino. Kafe garaia ez da baidada ta ez da kontu sinplea, unairen partez nik eskatzen dut kafean alde egitea. Baina itxuraz tradizioa ez dugu gaizki mantendu, Maialenek diskusioa laizun horixe ekarri dugu. Asikera eta magian ere izango dugu disputa, bakoitza bere etxian pakien